talde bitxia, talde hasi berria, asko dira, sortzi behatzi gehiak ikuskorrak, arabarre matere bai, eta esan bezala, duela gutxi sortua, Zarautzen eman aldire matere eman dute, ez usteko atxegina, eman dute nilago zabaltzari gara, eta segur nago, gaua bukatzeko hemen danak dantzan arituko garela. Musika afrikarra, karibeinoa, bueno, benetatik. Gorputza mugitzeko musika proposa, eta gainera euskeraz. Zuekin, Tiktara! Yeah.
hartu ditu da angina o virus txungo bat. Dazkatu gani zuek epizka laguntzia koruak ir. Erdiba, hola, erdiba natu ingo dugu. Bakoitza pentsatu zaletan da, hor? Da, hai?